Da, lehen aldiz, isiltasuna usteko biktimen koteka bezudo izeneko argazkilariaren 20 urtetan zehar prozesutako biktimen lagunak eta biktimak. Osa, gure artean, bagaude lagunak eta biktimak, nahasturik. Azkenean, bilatzen duguna da, pixkat, biktimei gure apoioa bidaltzea eta ez daudela bakarrik jakin dezatela. Eta 5 urte eta gero, badela ordua hemen justizia egiteko.